Jarraian irakaskuntzaz solastuko gara Euskal Herria irratian. 50 ikastetxeetara igo da Nafarroako eskoletan sare publikoan azpiegitura arazoak dituzten ikastetxeen kopurua, ez da gutxi. Guraso elkarte ezberdinak, Herrikoa Federazioak eta sortzen elkarteak, hezkuntza departamentuak ikastetxe publikoak dituzten arazoak ez dituztela konpontzen, horixe salatu dute, eta era berean hezkuntzan inbertsio gehiago egon daitezela eskatu dute. Sortzen elkarteko kide Gari Torregrosa Irrintzidorrean, goize honetan. Egunon eta ongi etorri? Egunon, bai. 50 ikastetxe ez da gutxi gora bera, laurden bat, ez da? 200 ikastetxe izango direlako Nafarroan sare publikoan. Bai, kopuru handia da, egia da kopuru handia dela, baina badakigu guztiak hemen ez daudela, gehiago direla. Guk azkenean iristen garen tokietara eta badakigu egon daudela ikastetxe gehiago arazoak dituztenak. Azpiegitura arazoak nabarmentzen ditugunean, zertaz ari gara? Bueno, arazo ezberdinetaz ari gara. Baude larrienak direnak ikastetxe berri bat beharko zutenak, ez? Eta gero baude bestelako arazo batzuk, toki falta dela, instalazioak handitu behar dituztenak, gero instalazioen hobekuntza beharko zutenak, eta gero ja mantenu falta dutenak. Eta bereziki, geografiari dagokionez, ezta? Iruñean gertatzen dira gehienak, mendialdean, non? Nafarroa osoan. Egia da ez dagoela bai herriberan, Iruña herrian, mendialdean, leku guztietan daude arazoak, ez? Orduan, gure ustez alagarria da eta horregatik atzo, hau publikoen genuen, bigarren urtea da informe hau publikatzen duguna, eta uste dugu, toke bat eman barzaiola hezkuntza departamentuari, arazo hauek konpondu behar dituelako. Eta gero ere, hizkuntza sare edo lerro guztietan gertatzen da, ereduan bereziki, edo ez du zertan? Ez da bakarrik ereduko arazo, hau da, gehiemat publikoan gertatzen dena, hori bai, sare publikoan gertatzen dela, edo behintzat gu jasotzen ditugun informazioak horiek dira, gero bestelako sareetan zer gertatzen den ez dakigu. Baina guk jaso ditugun arazoak sare publikoan daude. Eta administrazioarekin hitz egiteko parada izan duzu, hezkuntza departamentuarekin? Bai, aurten ez, baina iaz bai bildu ginela hezkuntza departamentuarekin, eta egia da, hauek ez betikoa ez, udaletxei botatzen diete edo jartzen diete arazoa, udaletxek Nafar gobernuari, orduan azkenean gertatzen dena da, arazo hauek ez dela konpontzen, eta, kasu askotan, Nafar gobernuan entzat ez da larria, ez? Sarrigurenen tokirik ez egotea, haientzat ez da lehentasuna, edo esatu dute, lasai egoteko konponduko dutela, ez? Baina egia da, eta ja Sarrigureneko kasua ja hartuta, esan behar da dugu, lehen hezkuntzan adibidez, Sarrigurenen lehen ikastetxa izan zela maristas, ez? Publikoa baino lehenago. Eta bigarren hezkuntzan izango da, salesianos, eta oraindik ere ez dago eraikita eta ez dago eraikita ere publikoa. Orduan, lehentasunak ikusten dira non dauden eta argi dago ez dagoela sare publikoan. Nahi baduzu, eskola berezi, zehatz batera joko dugu segidan, Ultzamaldera goaz, Larraintzar aldera eta bertatik 10 bere testimonioa igorriko digu. Parlamentari irakutsi dugu adibidez sarrera, ez dugu porte automatikoa, esia irekitzen da eskuarekin eta umeak eskapatu daitezke, ez bazaude oso bizi, gero baditugu modulo batzuk jarri zirenak provisionalki 4 urtetarako 86an, beraz, pasadira 21 urte, eta jarraitzen dute eta jarraitzen ditugu gela bezala erabiltzen, ez dugulako lekurik, ez? Orduan, modulo horiek ez daude egokiak, konponketa txiki batzuk egin zaizkie, baina ez dituzte bermatzen behar nahikoak eta minimo batzuk. Orain adibidez batean erabiltzen da psikomotrizitate gela bezala, eta lurra estruktura jeisten ari da, eta orduan ari dira panelak irekitzen, ura sartzen ari da, ezetasuna, ez da berotzen behar bezala, orduan mugitzen ari denez lurra leihoak ezin dire ongi ireki, persianak ezin dira ongi itxi, defizientzia asko. Eta horrela, egin dugu pixka bat bizitaldia, erakutsi digu gure zentro nolakoa den, eta ez azaldu digu baita ere
haundituz joaten ari dela, datorren ikasturterako 27 ume hartuko ditugu, eta orduan 2 gela behar ditugu eta ja ez gara kabitzen, eta DBH-en, Basaburutik ere etortzen zaizkigunez Basaburuko Oiantzabal ikastetxeko ikasleak desdoblatu, agian DBH lehenengo maila desdoblatu behar izango dugu, eta ez daukagu leku fizikorik hainbeste ikasle sartzeko. Esan dugun bezalaxe, Ana Mindegiaren hitzak ziren, Larrentzarko ikastetxeko ama, Gari Torregrosarekin ari gara solasean, sortzeneko kidea, sortzen elkarteko adiskidea, eta gero ere txostena osatu duzue, arazo guztiak bildu dituzue bertan, eta laburpena egiterako orduan, ezta? Arazoak zenbait arlo ezberdinetan bildu dituzue, zeintan? Bai, lau motetan edo salkatu dugu batetik ikastetxe berria edo eraikuntza berria beharko zituztenak, eta hori gure ustez bai larrienak direla, eta hor sartuko lirateke Biurdana Erronkariko ikastetxea oraingoa 150 urte baino gehiago dituela, Abartzuzako ikastetxea ere 150 urte gorakoa dena, eta Iturengo eskola, eta gero ja bukatzeko Sarrigureneko bigarren fasea edo bigarren hezkuntzako ikastetxea, ez? Hori izango litzateke gure ustez larriena. Eta gero ere instalazioetan hobekuntzak behar dituztenak azpimarratu dituzue. Bai, hor egongo lirateke, instalazioak ere handitu beharko zituztenak, eta hor, agertzen dira, adibidez Tuterako Huertas Mayores ikastetxea, Buizpo Irurita Larraintzarrekoa oraintxe agertu dena, Zunbilla, Areso, Betelu, Urdiain, Mendialdekoak, eta gero bere Sarriguren bera, ez? Beraz, beti ere, azpiegitura hobekuntzak eskatzen dituzue. Ez gara sartuko gela bakoitzean ikasgeletan eta metodoari dagokionez, edo lapitzak edo kuadernoak behar dituzten, horretan ez zarete sartzen momentuz, bakarrik kontinentean gelditzen zarete, ez da? Bai, uste dugu, hezkuntzaren kalitatea arlo ezberdinetan neurtu daitekela, eta garrantzitsua dena ere bai da azpiegituren kalitatea, ez? Gero bestelako gauzak ere badaude, baina momentu honetan eta kasu honetan bildu gara hau salatzeko, uste dugulako minimo batzuk bete behar direla, kalitate minimo bat ere lortzeko, ez? Eta uste dugu gaur egun ez zaiola lehentasuna ematen arazo honi, eta eman bar zaiola. Eta gero ere, azpiegitura arazoak, bai, baino bestelakoak ere aipatzen dituzue mantenu lanak esate baterako ez direla egiten, ez dagoela aukerarik hori betetzeko. Bai, hor gertatzen da, askotan mantenu lanak udaletxeen menpe gelditzen dela, eta jakin behar dugu ere, udaletxak ere itota daudela, kasu askotan, orduan egin gabe gelditzen direla, eta hor kasu ezberdinak ditugu, ez? Aipatzagatik Gazteluko Virgen de las Nievas, Askatasunako bigarren hezkuntzako ikastetxea, eta hor kalefakzioarekin edo berogailuekin erazoak izaten dira, instalazio elektriko zaharkituak, itoginak, olako gauzak, ez? Eta, nik uste, konpondu behar direla, edo adiez komunetan ere mantenu falta, lehioetan, orduan, argi izan behar dugu, negu batean, ez? Lehioa gaizki izatea eta berogailua gaizki izatea zer suposatzen duen eskola batean, ez? Azkenean deseroso egotea, hotz ez egotea, eta horrela ikasteko ez dira moduak, ez? Iribaz kontseilariak Redin eskolara eramaten ditu bere semeak, horrelakorik ez da gertatuko bertan. Ziurrenik. Nik ez dakit ez dut kontrolatzen, baina argi daukat eta argi daukagu UPNek ez duela lehenesten hezkuntza publikoa eta bestelako sareak lehenesten dituela. Osongi, konpromisoak eskatzen dituzue, bai administrazioari eta bai beste alderdiei ere, ezta? Hauteskundeak hortxe 2 hilabetera ditugu, zer da, zehatz-mehatz eskatzen duzuena? Bai, duela 3 aste edo hilabete bat, elkartu ginen parlamentuan talde politiko guztiekin eta konpromiso zehatzak eskatu genizkien, ez? Haien programak osatzen ari ziren orduan eta eskatzen genien kasu honetan konpromiso zehatzak hartzea, ez? Eta, egia da, guztiek ikusten zutela beharra azpiegitura hobetzeko, bai ikusten zutela hor arazo bat zegoela, guztiek, UPN ere bai, baina gero kostatu zitzaien ere konpromiso zehatzak hartzea. Zenbaiteke bai esan zutela,
igual Biurdana, Sarriguren eta olako arazoak sartuko zituztela programen baitan, baina nondik aterako duten dirua eta nola zer lehenestuko duten, ez ziguten esan, ez? Orduan, alde horretatik pozik ikusten dugulako arazo hau ikusten dela, dagoela, baina bestetik ikusten dugu konpromiso zehatzak hartzea asko gustatzen zaiela, ez? Eta benetan hezkuntza izan behar dela lehenestu behar den gauza bat, eta inbertsio gehiago behar direla, eta horretan ere ez eguten gauza argirik esan. Eta horretaz haratago prebizioa pensatzen dut, ezta? Sarriguren behin baino gehiagotan aipatu dugu elkarrizketa honetan, eta hor argi eta garbi ikusten da, ezta? Baby boom batean daudela, aurrak jaiotzen ari direla, ezta? Eta eskola ez dela modu berdinean hazten ari, ezta? Egiten dira olako, herri berriak, eta gero ez dira programatzen, programatzen dira, baina beste modu batean, lehen esan duan moduan, Sarriguren egon zen lehenengo eskola, Maristaz izan zen, 1000 eta piko aurrendako lekua zuen, eta hortik bi urtera edo, eraiki zen hezkuntza publikoa, ikastetxe publikoa. Eta berdina gertatukoa bigarren hezkuntzan, hemendik 2 urtetara, aterako dira lehenengo aurrak bigarren hezkuntzako ikastetxe batera joan beharko direnak, eta ez dago aurrikusita inolako ikastetxe publikorik Sarrigurenen. Baina aurrikusita dago ikastetxe pribatu bat Salesianos, ez? Orduan, karo, zelako prebisoak egiten diren, argi dagoena da, prebisoak ez daudela hezkuntza publikoaren ikuspuntitik eginak, ez? Daudele bestelako, uste dugu prebisio bat dagoela, baina prebisio horrek ez digu hon egiten, ez? Hezkuntza publikoa aukeratzen dugun hori. Kalera irtetea pensatu duzue, arazoa hor dago? Ez da, aukera bat ez duguna baztertzen, maiatzaldean edo zeo zer egitea, baina momentuz ez dugu zehaztu eta ez dakigu argi duguna da hezkuntzan daudela bestelako arazo batzuk ere orduan ere ez dugu baztertzen hezkuntza mailan ere olako zerbait egitea, baina momentuz ez dago, hasi gara kontaktuekin ere sindikatuekin baina momentuz ez dugu ezer argirik. Nabarmendu duzun bezalaxe, 50 ikastetxeetara igo da sare publikoan, Nafarroako eskolen sare publikoan, azpiegitura arazoak dituzten ikastetxeen kopurua, eta esan bezala, guraso elkarte ezberdinak, herrikoa federazioa eta sortzen elkartea bildu zarete, hezkuntza departamentuak ikastetxe publikoek dituzten arazoak ez dituela konpontzen ari azpimarratu duzue, eta hezkuntzan azken batean Garitorregosa inbertsio gehiago egitea, hori da eskatzen duzuena. Sortzen elkarteko kidea, aio, ongi izan eta suerte izan. Mi esker eta ongi izan ere.